Ni ez dute gauza ondiri kontau gurasuak eta ingurukoak ontxe gehiago enteatzen hasi naiz gauzekin, baina isilik jote ziren danak. Zeuen gerrai buruz ezer komentatzen? Gu gutxi, da onguak gutxio. Aitzatu bez, ezetako bez. Gerra irudikatzean, gizonezko soldaduak datozkigu berehala gogora. Baina, historiak erakutsi digu emakumeak ere gatazka armatuetan izan direla. Bigarren Errepublikako 1991ko konstituzioari esker, emakumeak lehen aldiz boto eskubidea lortu zuten Espainian, beste eskubide batzuekin batera. Hala ere, eskubide guztiak bertan bera gelditu ziren 1996ko gerra hasi zenean. La metralla de los cañones y las bombas de nuestros aviadores perfilan con matemática precisión las crestas imponentes de los tres inchordas. Gizon gehienek armak hartu zituzten bitartean, emakumeak lanean murgildu ziren. Gizonen hutsunea bete zuten eta etxeko zein lantegietako lanak haiengan hartu zituzten. Garai haietan emakumearen papera etxea, zaintza, janaria eta haurrak ziren nagusiki. Irailaren 26an, Mola eta Alonso Vega kantolatutako zutabeak Deba herrikaraino heldu ziren. Eibar eta Elgeta gelditu ziren soilik errepublikarren esku. Azken bi herri hauetan erresistentzia hainbat hilabetez luzatu zen. Elgetan eta Angiozarren ere emakume erresistenteak izan ziren. Gehienak herritarrak baziren ere borrokalari gutxi batzuk egon ziren. Hoietako bat, Anemiren Alberdiren ama. Rufina Zubirrementeria. Bera zegoen etxe batean eta horren etxe orduan, etxe fabrika bat zen eta etxe neskamea zen eta horre sartzen ziren etxe fabrikan, fabrikareko materiala izango zen lez, armak. Eta orduan, nagusia jute ziren etxera, eta orduan, bera arduratzen zen, eta bera beti esatzen ziren, gauzak egin askar, eta ez dakiz zer, eta armak sartzen zituzten etxean, bera antzela. Isabel Beretxinagak, Elgetako fronteko milizianoei janaria prestatzen ziren. Da, milizianoei janorduak bintzet. Da, joan ziren elorrezora konpraketira. Da, antxe konpraketien egizela, lau bomba boto zituen, nizeban neharri negan orduan. Kanpotik ere etorri ziren emakumeak frontea defendatzera. Clara Moran adibidez, borrokan ibili zen gerraren hasieratik, intxortan UHP, Unión de Hermanos Proletarios, batalloiarekin tiroz hil zuten arte. Bai, Clara Moran hor goian zeuden, UHP-koak ziren, eren batalloia, eta hor zeuden, hor goiko mendietan, eta orduan gerra sartu zirenien, bera beste kideen gandik galdu egin zen, eta galdu zenean, lainoa zegoen, hemen mendebala sartzen denien, oso itxua da, ez da ikusten, eta orduan berak bere kideai deitzen ziren. UHP! Eta orduan, suerte txarrarekin, UHP! ezakin ziren falangistak, o ziren reketeak, eta hemen inguru honetan bertan hil zuten. UHP! Beste herrialde batzuetako jendeare batozen gudara errepublikarren alde. Hauek brigadista internazionalak ziren. Intxortara, bi gizon eta bi emakume belgikar etorri ziren la belga postura. Uste da emakume brigadistetako bat,
Esther Silverberg izan zela, Juanita Lefebvre ezizenarekin ezagutua. Nire itxako komentatzen zeban graza itxezozta. Ez dakit nundik eta zeban, Sekula ez dut irakurri inunbez, hori intxorta enfrentian zaguala andra bat, ametralladora batekin, miliziana bat, vamos, que debía de ser una hacha, baina ez dakit nundik eta zeban informazio hori. Eta Andrea zala, no, Andrea eskia. Donc elle et son copain vont partir, et très vite il y a la guerre civile qui éclate, et donc au lieu d'arriver à Barcelone, ils passent par Irun, Hendaye, etc. Elles font le voyage avec des ouvriers d'une fabrique d'armement belge, Herstal, et dans le voyage, les ouvriers leur montrent qu'ils ont démonté une mitraillette qu'ils ont mis dans les valises. Arakazko bildurtze gila esate zeban, abioia azte zanian hemen ibiltzen, bajatok deskargia eta esan da hain. Hori amak edaitak? Amak. Eta joate ziren BKTF-ek egin feliz, joate ziren hortura, horrakapora. Abioiek ikustera bazela motatzen zituen horrek. Bueno. Beti aretzen dira. Egunez inoke zaban urtatzen. Azulua elgetan nire bazarrian dagoena, horraitzi dagoen ja. Hau zuko handi guzteko bada, Zabarian ez baina luzeran handu zegoen. Bombardaketen ondorioz hildako elgetar emakume bat da, Andresa Iriondo Etxabe. Franziska Ojanguren Iribe Campos hilketa bortitza izan zuen emakumea izan zen. Angiozarko zuazketa baserrikoa, Oiartzunen eraia. Bai, nio lan amantria beti komentatzeban beraren laguna zala zuzketako Franziska. Eta hori hemendik eruan iben. Eta botabela hor zima baten, eta izen behar izan oso emakume handixa, Andra Garratza. Eta egunetan, egon zala zima zuloaretan hil ezin da. Mila 1927ko apirilaren 24an eta 25an, agintari karguek karta blanka baimena eman zioten guda taldeari. Baimena osoa zuten nahi zuten guztia egiteko. Aldaben dana hil, bestik izan bezala. Aldaben dana hil. Emakumeak aldaben dana biola bizituen, nik mordu ez zitut. Franziska Lamarain Aranzabal hil egin zen bere alaba defendatzen jaso zuen fusil baten kuletazoaren kolpeak eraginda. Franziskaren alaba Antxoni Telleria zen. Zeintzuk izan zian? Nitxunek ezotu. Baltzak ezian, Oin gure aldian, puskate tostego zian, baina moruak esateko moro baltzak ezian. Gu etxien genden, nire gurasoekin, baina nik nire iritsi bat esangot, eta goiziko 3:00 hemen kaletik nire bazarretxa kanpotar batzuk ezilik ebilago. Netako da, herrikoek izan ziela hor laguntzaileak. Hortik aurrera, izan zen eztabaiat. Azkenian, izan zen eriotzak. Zaitxik izan zen, biola zinua etxik. Biolau eroz biolau. Eta zelik uste ben, ez izeki lehen. Unien ezer, txarrera joven. Eta gero danak egin dakit jo. Eriotzak eta biola zinuak eta danak. Gainera, aitxa geratu zen bertan, buruan eman osotzen, baina besti Donostiaren osotzen tiai. Eta karan egon zen, egon ginen klinikan egun baten, eta egon zen, da gure itxitxafan zen, nire beste tia batekin, da dana tapauta eta dana burua eta ezeben ezautu. Eta pentsaitzu berak eskua jaso zeban. Eta orduan konturatu ziren. Etxeak suntsituta gelditu ziren, eta familia gehienek utxetik hasi behar izan zuten. Emakume askok etxea soldaduz okupatuta zutela, bizi izan zuten guda. Aurrekin batera,
eta familiako gizonen albisteen esperoan bakardadean. Oso gogorra hori. Jakin zehoz ez da ezin jakin. Semiak ero eskribitzen bazaren, bueno, ikusi dut fulanito, eta bueno, haman deia pozik, hamen nubeitzen bajabeitzak, bizik, bizi da, ja asko zan jakitzi hori. Familia askok lapurretak jasan zituzten etxean, soldaduen eta baita herritarren eskutik. Dana zertuta, destrozauta, zera bombia, hoe gainien da, horrekin kontatzen nahi. Carmen Goikoetxea irakasleak ere jasan zituen lapurretak. Hor, bai, bai, sakeau etxe dana izozkuen da, etxia bete soldau egon zan da horre danak. Etxien esan dutzut dana ustuta, zebez. Zeik, ontzirik, kubiertoik, dana guztuta, mantok eta ostientzuko danak dana barriz, bini bihar. Orbe etxetxo baserriko Julian Askazibarrek, soldaduen partetik jasan zituen lapurreta eta mehatxuak, etxean senarra eskutuan zuen bitartean. Baita beste anaia, soldau tokau zana, aurra be desertaut etorri inzan, buelta hau inzan. Eta ibili izan hemen laguntzen jentia hemendik alde itzen, baina justo frentia tokau zanian hemen, eta preso egon zan, hanka iban, eta egon zan gero baserrira etorri eta baserri zan eskutauta. Da hori bakarri zekizien amandriak. Ez zekizien ez da bere anaiak etxian zauenik. Zenbata jente gutxiago jekin, errezau eskutauko bela, eta amandria berak jana eta gabian lagatzen zotzen prest zera, mezuak ez dakin nola pasatzen ziren, eta bera gabian jaiki eta pasia eta da behin alaba nausinak ikusi iban. Gizon bazauela, eta nitia beti izate ban. Eta niri sinistu ere jostenen amesetan inebala, eta ni sinistu. Baita Zabarte baserriko Maria Concepción Arbuluk ere, baserriko ganbaran, desertatu zuten soldadu batzuk eduki zituen lasto artean gordeta. Emakume batzuk espetxeratuak izan ziren. Antonia Askazibar Aranzabal eta Apolonia de Aspiur, Loidiburu baserrikoa, bere semeekin batera, atxilotu zituzten Angiozarren. Eta Joana Gaiastegi, ilea zerora moztuta bueltatu zen Angiozarrera. Gogota izango zen, Gogorra. Berrio gogota bakarrik hemen etxien. Iruneska eta mutilekin. Eta bera bakarrik oso gogota izango zen. Ulia eta moztu zutela legunean entero nintzen, enak izen. Emakume batzuk mehatxatuak izan ziren, eta haien herritik erbestera joan behar izan zuten. Horietako bat zen, Carmen Goikoetxea Gorostarzu. Angiozarko irakaslea zen, eta irakasle titulua kendu zioten. Baten trapuzuri bat gure amak balkoian ipintzen hasi izan, hori akorratzakata, trapuzuri bat, nire anaia txikisa eta trapuzuri bat, eta beltzakoa, balkoian.
atzekaldian pistoli epin zoten. Trapu epintzezia errodako. Zerak, anedotak, Pilar Gorrotxategi Basauri, elgetarrak, 15 urterekin iparraldera iesi egin behar izan zuen. Eta justa Askasibarren kasua. Idiekin garraio lanak egitera behartu zuten. Hain gogorra izan da gerra eta gerra ostean jasandako errepresioa, non familia askotan aipatu ere ez dela egin. Horrela, hainbat istorio edota gertaera denborarekin galdu dira. Urte luzez egondako isiltasunak gaur egun memoria historikoaren berreskurapena zailtzen du. 1996ko gerran eta ondorengo urteak bizi izan zituzten lekuko asko hilda daude, eta erresistente askoren bizipenak galdu egin dira. Orduan entzuteko, gaiari buruz moten dugu bizibilidade gehiago badabela. Eta aurretik jakiten ginen, baina nik uste dut indala gehiago lanketa bat, ez da gizela esan harimak lasaitzien, ez? Ez egotia momentu guztia, momentu oro hori buelta ematen, porque herri berdinean bizi ginen danok. Nik usten dut ondio dokumentazio asko bazterretan hor dauela. Bai erakunde publikotan eta bai baserri eta artxibo bastar askotan. Fusilatuak izan zirenen edo errepresioa jasan zuten gizonen historia kontatzea importantea da, baina emakumeena, nik uste dut momentu honetan lehentasuna izan beharko litzatekeela. Milizianoen defentsa onaren eredu izan zen Elgetan, eta frankistak geratu ziren amorrazioz betetan. Beraz mairuei esan zieten zigortzeko herri bueltan, basakeria izugarriak eginez behin hasietan. Gizon batentzat ondo-ondotik joan zen tiro jaurtiketan, alabai beste tiro batekin eskuaren birrinketan. Amai burua txikitu gero, kulatarekin kolpekan, tazken mendeku saioa izan zen, alabaren bortxaketan. Itzela zenez, frankistek zuten, mendekuan egarria. Beste adibide mingarri bat da, Antzuategi baserria. Errepublikar zinegotzi bat, mairu artean jarria. Fusilatuta birrindu zuten, eriotza lazgarria. Eta etxekoek aldegin behar, naiz aita zen hilberrian. Kasu guztiek osatzen dute, zerrenda izugarria.
denen aitortza egitea da, gure gaurko aldarria, eta bakean utz dezatela, betiko Euskal Herria.